Arratsaldeon gaurkoan Asier Arraiz etorri da gurera bere azken liburua aurkeztera, Maitasun keinu bat besterik ez. Arratsaldeon Asier, zer moduz? Arratsaldeon Jon. Oso ondo. Eskerrik asko gonbidapenagatik. Etzako sekulako sortea da gaur hemen egotea eta Nafarroan ere, telebistaren bitartez bada ere, liburua aurkeztu ahal izatea. Nire asmoa da iraian edo ona etortzea zuzenean aurkezpena egitera, baina gaur behintzat telebistaren bitartez egingo dugu. Oso ongi, mila esker zuet etortzeagatik. Lehenengo galderarekin hasteko, izenbura pixkat kuriosoa da, zeren berezia da, ezta? Poema batetik ateratako esaldi bat da, ezta? Bai, eta jende askok liburu ikusi duenean hartu du, eta ezekin oso ondo novela bat zen, novela erromantiko bat zen, ala poesia liburu bat edo ze demontre zen. Saiakera bada, eta bai, Kirmen Uribek idatzitako poema batetik hartutako bertso bada, eta maitasun keinu hori poeman esaten du promesarik ez, damurik ez, maitasun keinu bat besterik ez. Eta hori da pixka bat nik euskaraz sortutako kulturari egin nahi diodan maitasun keinua. Promesari gabe, baina damurik gabe, nire gorazarre txikia da gure kulturari, euskal kulturari. Liburu honetan, entsegu honetan, literatura eta politika uztartzen dituzun bertan, ezta? Bai, saiatu nahi zaila bada ere, lehengo gunean, aurkezpenean, Donostian egindako aurkezpenen Arkaitzkanok zioen ezinezkoa dela literatura eta politika ezkontzea, literatura beti kontu zehatzetara joaten delako, eta politika da guztiz kontrakoa, da abstraitzea eta orokortzea, ahalik eta gehien orokortzea. Baina saiatu naiz literatura eta politikaren arteko elkarrizketa bat egiten liburuan, eta hasi naiz nolabait nire belaunalditik planteatzen dut nire adineko, gutxi gora bera adineko idazleek osatzen dutela gaur egun euskal narratiba garaikidaren baitan belaunaldi berri bat. Horrekin aldarrikatu nahi izan dut oraintxe bertan euskal kulturan eta euskal literaturan bereziki egiten ari dena. Batzuetan sentsazio dudalako euskal kulturan errentetatik bizi garela edo nostalgian ainguratuta, beti atzera begira, ze ona izan zen ura, Estos Kamairu, ze ona izan zen rock radikal basko, ze ona izan zen Atxagaren liburura, ze ona izan zen, eta ez gara konturatzen benetan gaur egun sekulako lanak egiten ari direla, bai literaturan, bai musikan, bai arte plastikoan, bai zinemagintzan. Hau da, ez dakit urrezko aro baden, baina bai esango nuke oso garai polita dela gure kulturarentzat, gure sormen eta ekoizpenerako, bere zailtasun eta arrisku eta mehatxu guztiekin, baina oso garai polita da, eta nire ustez gu geuk hasi beharko genuke bere neurrian baloratzen. Ongi, zehatz mehatz, zer aztertu duzu obra honetan? Zeintzuk izango direteke gai nagusiak? Alde batetik atal literarioan nik planteatzen dut 70ko hamarkadan jaiotako idazle horiek osatzen dutela belaunaldi bat, Kirmen Uribe, Arkaitzkano, Eider Rodríguez, Lander Garro, Unai Elorriaga, Mikel Peruaren Ahansa, horiek guztiak eta haien lanak aztertzen ditut, gero aztertzen dut zergatik nire ustez belaunaldi bat ote diren, ustez badira, eta gero planteatzen dut paradigma literario bat apurtzen ari dela, postmodernismoarena, postmodernismoak neoliberalismoaren garaia azaldu zuen, adierazi zuen, lagundu zuen askotan, eta idazle hauek euskal ikuspegi batetik horrekin apurtzen ari dira, postmodernismoak ez duelako balio gaur egungo mundua azaltzeko. Nire ustez gaur egun mundu honetan neoliberalismoa jaun da jabe eginda, baina bere burua horren beste azeleratu du, ezen eta demokraziarekin adibidez, demokraziaren ideiarekin apurtzea erabaki duela, eta ikusten ari gara nola gero eta herrialde gehiagotan autoritarismoa nagusi den.
ez, Trump, Putin, Orbán, Salvini, Vox horre ondoan dauzkagu, oraindik ez dira hona sartu, baina hor dauzkagu, eta hori guztia ikusten ari gara, eta nire ustez beste garai batean gaude, beste mundu batean gaude, eta behar dugu mundu hori adieraziko duen literatura bat. Hori atal batean, eta beste atalean planteatzen dut zeintzuk izango lirateke nire ustez idazle horiek jorratu beharreko edo ibili beharreko bideak paisaia narratibo berriak sortzeko edo. Garai honetara egokitu behar garela orduan. Bai, eta planteatzen duana da nolabait horretan bigarren zatian batez ere literatura uztartzen da politikarekin edo filosofia politikoarekin, eta planteatzen dut emantzipazioa helburu izan behar duen narratiba berria sortzeko gai izan behar dugula. Liburuan ez dakit esperientzia pertsonalik ipini duzun, edo anekdotaren bat, edo... Bai, anekdotaren bat badago, hasieran kontatzen dut azkenean belaunaldi hau nire belaunaldia dela. Eta aipatzen dut gure belaunaldiak jaio zela mundu publikora, plaza publikora, Euskal Herrian jaio zela, eta topatu genuela gizartea banatuta, hautsita, eta alde batekoak zeuden eta bestekoak, eta nirekin zaude edo nire kontra zaude, egoera horretan. Nik erabaki nuen horretan parte hartzea eta parte hartu nuen, eta zenuen, nik ez dut horiekin egon nahi, beraz egon nahi dut hauekin, eta hori dela eta, adibidez, kontatzen dut, antimilitaristak izateagatik saiatu ziren espetxera sartzen, ni ere intsumisoa izan nintzen eta juzgatu ninduten eta guzti, eta gero espetxera sartu ninduten militarista izateagatik, dena eta zelako garai hartan, ez? Eta orduan, hori guztia bizi izan dugu, eta gure belaunaldiaren goraberak markatu ditu, eta pixka bat horretan ere sakontzen dut. Honekin lotuta, zubiak eraikitzea, hitz egiten duzu ere liburuan? Bai, nire ustez aurrera begiratu behar dugu, eta nire liburu osoan defendatzen dudan ideietako bada nazioa kontzeptu, batzuetan kontzeptu abstrakto eta batzuentzako itxusia, beste batzuentzako erakargarria, beste batzuentzako arraroa, nik ematen diot zentzu zehatza, eta da komunitatearena. Nik nahi dut euskal komunitatea sortu. Eta horretarako planteatzen dut identitate ugariak dituen identitatea sortu behar dugula, euskara erdigunean, baina bere inguruan grabitatu behar dituztela gainontzeko identitate guztiak, gaur egun gureak direlako, hemen daudelako, kultura horiek guztiak, hizkuntza horiek guztiak, baina gainera pentsatzen dut kontuan hartuta zer gertatu den hemen azken hamarkadetan, nik badakit, deno dakigu, indarkerien ondorioz, errepresioaren ondorioz, ilegalizazioen ondorioz, hemen herri honetan gertatu diren hainbat eta hainbat konturen ondorioz, zubi pila bat hautsi egin direla pertsonen arteko zubiak, Euskal Herritarron artekoak. Eta nik planteatzen dut zubi horiek berriro eraiki behar ditugula, benetan komunitatea izan nahi baldin badugu, komunitatean ulertzen dut dela bere burua zeintzen duen gizartea, baina gizarte horren herritar guztiak zaintzeaz arduratzen den gizartea, ez? Eta hori da nire helburua, hori nahiko nukenik Euskal Herriarentzat, eta horretarako nik uste dut zubiak ere berrera eraiki behar ditugula. Hala ere oraindik ere lan mardula dago zubi hauek eraikitzeko, ezta? Noski, eta nik ez dut planteatzen kontuan hartuta nondik natorren, eta ardura politiko zehatz batzuetatik natorrela, askotan jendeak ulertzen du nik hori proposatzen dudala, ez dakiz ze alderdi politikok egin beharko lukela edo beste alderdiak egin beharko lukela, eta nik ez dut planteatzen alderdiek egin behar dutena. Barkatu. Nik planteatzen dut herritarrok egin behar duguna. Herritarron arteko bide bat izan behar dela. Planteatzen dut autokritika egin behar dela. Azkenean nik ez diote uko egiten ni izandakoari eta nik egindakoari, ez diot uko egiten, baina bai, nire ustez onartu behar ditugu gaizki egin ditugun gauzak. Batez ere, horrek nolabait berriro adiskidetu behar gaituelako
izan ginenarekin, edo izan nahi genuenarekin, ez? Eta planteatzen dut autokritika eta empatia landu behar direla, pertsonen artean, nik ez dut esango zenolako autokritika egin behar duen beste inor, ez naizelako nor halakorik esateko, baina egingo dut nirea, behintzat bide horretan laguntzeko. Zu pertsonalki, nahiz eta bizitza politikotik kanpo zauden, politika presente dokazun gai bat eta oraindik ere? Bai, nire bizitzan bi pasio izan dira nagusi. Bata da politika eta bestea da literatura. Ni politika ulertzen dut inguratzen gaituen munduarenganako kezka eta ardura. Hori da niretzako politika. Orduan politika da munduaren aurrean norberak daukan jarrera. Bere bizitza osoan eta jaikitzen denetik oheratu arte, ez? Zure egunerokoan hartzen dituzun erabaki guzti horiek. Hori niretzako da politika. Orduan, ni planteatzen dut, bai politika segitzen duela bizitzen, ez ardura politiko batean, ez alderdi politiko batean, baina noski politika bizitzen nago oraindik. Orain zehazki, irakaskuntzara bueltatu zara, Altsasura. Bai. Bertan ere klaseak ematen dituzu. Bai. Orduan, kurtso hauetan zehar eta liburua prestatzen ari bitartean, nola izan da prozesua klaseak eta literatur lan hau uztartzea? Zaila egin zaizu edo prozesu bat erosoa izan da? Onartu behar dut, zaila baino nekagarria ere egin zaidala. Nire eguna gutxi gora bere izaten da goizetan institutuan, lanean, eta horretan ere gehiegi gelditu gabe klaseak ere prestatu behar direlako eta bar, arratsaldean umeekin egoten naiz, nire umeekin egoten naiz, eta liburua gauez hartutako tartetan eta idatzi dut. Eta batzutan asteburutan, familiari pixka bat lapurtuz, ez? Horrela egin behar izan dut, eta egia da, nekatu egin naizela, baina gero bestalde batetik ere gozatu dut. Idazten duzunean, sufritzen duzu gozatuz eta sufrituz gozatzen duzu, ez? Halako sentsazio kontraesankorra bai. Irakasle bezala, ez dakit nola ikusten duzun Nafarroako hezkuntza sistema eta ja estatu mailakoa beste kontu bat da? Bai, egia esan bai, beste kontu bada. Lehenengoz eta behin esan behar dut, nik Altsasuko institutuan egon naizela ikasturte honetan eta pozik nagoela. Egia da, bertan dauden ikasleak eskualdeko sakanako herrietakoak dira eta oso jende jatorra eta sanoa da. Oro har, nik hirietan ere lan egin dut eta aldea ikaragarria da ikuspegi horretatik. Gero bestalde batetik lantaldea, bertako irakasleak eta nik esango nuke lan giro ederra dagoela. Eta horrek ere asko laguntzen dut dena egiten. Niretzako dena izan da laguntza eta oso ondo ibili naiz. Baina abstrakzio bat egin behar baldin badut eta ikusi behar baldin badut nola dagoen antolatuta hezkuntza eredua, esango nuke oraindik larrutik ordaintzen ari garela Nafarroako aurreko gobernuek utzitako herentzia guztia. Ze gutxi inbertitu zuten hezkuntza publikoan eta gainera nire ustez behintzat norabide okerretan. Adibidez, A-ereduaren aldeko apustu sutsu batekin, jakinda A-ereduak ez duela integrazioa, benetako integrazioa ahalbidetzen baizik eta kontrakoa, segregazioaren bidea hartzea dela, ez? Eta gaur egun oraindik institutuan A-eredua badago, legez egon behar duelako, eta ni behintzat ikusten dut zenolako segregazioa gertatzen ari den, zeintzuk geratzen diren A-ereduan. Hona etorritako etorkinen seme-alabak, baina gainera baldintzarik makurrenetan daudenak. Eta nire ustez horrek hasiera-hasieratik hipotekatzen du beren etorkizuna. Nire ustez aldaketa sakonak egin behar dira Nafarroako hezkuntza ereduan, bidea hasi zen duela 4 urte, eta ez dakit ze gertatuko den hemendik aurrera, baina nire ustez bultzada handia egin behar da, barrutik bai, baina kanpotik ere Nafarroako hezkuntza eredua
aldatzeko eta benetan hezkuntza publikoa kalitatezko izateko, baina ez bakarrik bertako langileek egiten duten esfortzuan oinarrituta, baizik eta benetan horretarako baliabideak, azpiegiturak eta denetarik dagoelako. Ja, pixkat aktualitateari buruz hitz egiteagatik, ez dakit balorazioren bat egin dezakezun Nafarroako panorama politikoari buruz? Orokorrean? Enintatek ausartuko adieraztera zer egin behar duen inork, sujeto politiko ezberdinek zer egin behar duten, baina ni egia esan harrituta nago gaur egun daukagun egoera politiko berri honetan, edo esango nuke horren berria, ez dena, urteak pasatu direlako indarkeria politiko gehienak desagertu direnetik, egoera honetan gaude eta oraindik alderdi politikoen arteko elkarrizketa politikoak ez direlako erabat normalak, naturalak, sanuak eta osasuntsuak. Nik esango nuke hori zentzuzkoa dela pentsatzea elkarrizketa politikoa gauza normalizatu izan beharko lukela, eta gainera ere gehiago pertsona horiei, ordezkari horiei ordaintzen zaiela zuzen ere haien artean hitz egiteko eta haien artean adostasunak eraikitzeko, lortzeko. Eta oraindik esatea ez dela hitz egin behar eta harro egotea alderdi politiko batekin hitz egiten ez delako, hori iruditzen zait nolabait egoeratik eta garaitik kanpo dagoela erabat. Baitere, aktualitatearekin jarraituz, datorren irailean egingo da 11.13 sumariaren epaiketa, non 47 pertsona auzipetuak daude, presoekin egindako lanarengatik. Ez dakit balorazio pertsonal bat egin dezakezun honi buruz ere? Esan behar dut lehenengoz eta behin horretan auzipetuta dauden zenbait kide lagun ditu dela, lagun pertsonalak direla. Orduan maitasuna ere dago tartean, nire maitasun keinu bat ere haientzako, baina gero ez talde batetik beste batzuk ez ditut hainbeste ezagutzen, baina guztiak babesten ditut eta miresten ditut egindako lanarengatik, eta iruditzen zait gaur egun kontuan hartuta non eta nola gauden, neurri handi batean horrelako jendearengatik gaudela. Eta ez dut uste horrek inolako zigorrik merezi duenik, baizik eta guztiz kontrakoa. Nire ustez sumario horretan daudenak eta epaiketara joango diren horiek bakearen eta elkarbizitzaren aldeko lana egin zutela eta egiten dutela egunerokoan. Orduan nik uste dut hori guztiak aske eta lanean behar ditugula. Osongi, pixkatere amaiera emateko eta etorkizunari begira zure kontuekin, ez dakit beste proiekturen batetan murgilduta zauden, edo orain deskantzatzea nahi duzu, liburu orkestea eta gero ja ikusiko duzu beste libururen bat edo beste proiekturen batetan egingo duzun lan. Idazteari dagokionez behintzat, iruditzen zait oraindik liburu honen, maitasun keinu honen arnazaldian nagoela oraindik eta saiatuko naiz arnaz ematen oraindik proiektu honi. Horretan nago, eta gero, zalantzak ditute, ea idazten jarraituko duan, idazten bai, baina gero argitaratzeko idazle batek behar ditu horretarako presa gongo diren argitaretxeak eta batez ere irakurleak. Ikusiko dugu ea irakurlerik dagoen, ea argitaretxerik dagoen, eta kaso egongo daukera argitaratzen jarraitzeko, baina idazten jarraituko dut. Azkenean, lehen aipatu dut nire bizitzan bi pasio egon dira, momentu honetan politika beste modu batez hartzen dut, nago lehenengo lerro horretan, orduan lasaiago nago, eta literatura nolabait garrantzi handia hartu du nire bizitzan maila horretan. Segituko du literaturarekin, nola eta ze bidetik ikusiko du. Zer, oso ondo, mila esker etortzeagatik. Zorte hona podezugu liburu honen ibilbidearekin eta beste batetan etorri nahi baldin baduzu beste kontu dira buruz hitz egitera, ongitorre emango dizugu. Eskerrik asko zuei eta nahi duzuen guztietan etorriko naiz, baina ez pasatu, agian gero aspertuko zareten nirekin, orduan onartzen dute gonbidapena eta eskertzen dizuet biziki aukera hau eman izana. Eskerrik asko.